Proiektua hasi izan, alde batetik guk interesa genuen Maripazen figurari arreta pixka bat eskaintzen, oso pertsona interesgarria izan zelako, oso artista garrantzitsua Euskal Herriko artearen historiografian, eta bere bihotzaren 50. Urteurrena da urte. Gure artean asmo horrekin ari ginen, hizketan, aukerei buruz, eta justu momentu horretan kutxarekin elkartu ginen, eta gertatu zen beraiek ere interes bera zutela, eta handikan etorri zitzaigula gonbitea proiektu aurrera eramateko. Eta, pixkat Maripaz nor den edo labur biltzeko, esan dezakegu izan zela oso artista interesgarria, benetan garrantzitsua estatu mailan, inkluso nazioarteko mailan, esan dezakegu. Ze ertz asko ere bai dituen emakume artista da. Eta esango nuke garrantzitsua dela ere bai, lotzen dituela ere bai garai oso desberdin eta interesgarriak. Bai, ibilbide luze samarra izan zuen, naiz eta etzan oso zaharril, eta batez ere bere ibilbide horretan estilo desberdinak landu zituen, naiz eta oinarrizko ideia batzuk beti hor zeuden eta jarraitzen zuten, baina jakin izan zuen garai bakoitzean estilo edo hizkuntza berri bat bilatzen, eta zentzu horretan ere oso emakume berezi eta ausarta izan zen, ez? Eta oso aurrerakoia eta bere momenturako oso moderna. Oso emakume moderna izan zen. Niretzat ere da oso interesgarria figura bezala lotzen dituelako bi momentu oso garrantzitsu izango dela Gerra Zibila aurretik eman zen halako modernitate eta vanguardien pilpilian zegoen kontu guzti hori. Eta horrez, bera murgiltzen da, hor da bere pixkat bere lehenengo haziak, baina gero ere bai, 50, 60ko hamarkada horretan ematen den halako berrikuntza guzti horietan ere bai izango da, erabat artista pionera esango dugu, ez? Bai, guztiz. Eta gainera, nahiko bitxia da bere figuran, oso pertsonai ezaguna izan zela bere garaian, oso artista aitortua, erakusketa asko egin zituena, arte historiako liburutan agertu zana, eta gero aldiz bere heriotza pixkat goiztiarraren ondorioz eta beste arrazoi batzuengatik bazterrean geratu izan dena, ez? Orduan, alderdi hori berreskuratzea eta aldarrikatzea ere garrantzitsua da. Gainera bada artista bat, esan dezagun izan ditula erakusketa batzuk bere garaia abstraktuan, naiz eta sentsazio daukagun oso ahaztua dagoela gaur egun, eta horregatik ere beharrezkoa zela erakusketa hau, baina bere ibilbidean ere izan ditu talde ezberdinak, eta adibidez garai figuratiboagoa gutxiago ikertu da, gutxiago ikusi da, eta guretzako ere oso interesgarria zen ikustea, frankismoko garaian emakume bat, ijitua, artista, autodidakta, aldi berean burgesiako kidea zen, guzti hori elkarrekin zen pertsona bat, nola pertsona horrek erantzun zion frankismoari edo nola jakin izan zuen bizi irauten eta bere bidea egiten garai oso horretan, ez? Lan egiteko modua, komisariotza egiteko hasierako lana nahiko dokumentala izan da, ez? Zuk bazenuen harremana apurtxo bat berarekin eta familian gordetzen ziren lanekin eta eta hortik ere pixkat tiratu dugu. Eta saiatu gara bilatzen ahalik eta dokumentazio gehien, bai prentsan alde batetik, bere eskutitzak, bere informazioa, baina egia da 2000 urtean erakusketa garrantzitsu bat egin zitzaion, Adelina Moiak eta Neola Izolak egin zuten bertako ikerketa, eta beraiek garai horretan topatu zuten dokumentazio asko gaur egun galdu egin da. Eta gero egia da guk ere kokatu nahi izan dugu apurtxo bat bere testu inguruan. Azkeneko 25 urtetan ikerketa handiago egin dela, datu berriak daude eta batez ere garaiari begiratzeko beste modu batzuk eta beste prisma batzuk. Emakume artistek izandako ekoizpenari buruzko gogoeta gehiago egin da, eta horrek ere lagundu digu agian beste irakurketa batzuk egiten, ez? Eta testu inguruan kokatzen beste modu batera, batez ere arreta eskainiz gauza batzuei, uste eguna orain arte ez zaizkila horren beste eskaini. Modu paraleloan ere hitz egin dugu adibidez Amugeko neskekin, eta izan da oso aberasgarria zentzu horretan, ez? Kanpoko begirada batek ere bai, kasu honetan Egiptoko kolektibo batek ere bai, Maripazen lana nola hartzen duen ere bai hori ezagutzeko aukera izan dugu, eta hori esango nuke ere izan dela gure begirada hori ere bai pixkat hornitzeko modu bat. Genekin bazirela klabe batzuk guk harrapatuko ez genituenak, zezkatelako irakurketa kultural eta simboliko batzuk ezagutzen ez genituenak, eta hori guretzako oso aberasgarria izan da, ez? Katalogorako lan egin dugu beste ikerlari batzuekin.
Maria Roson, Luisa Pasedas eta Raquel Lopezekin. Gonbidatu genituen hona etortzera, mintegitxo bat egin genuen, hori oso aberasgarria izan zen. Ze, bakoitzak ikuspegi desberdina baino gehiago, bai alderdi desberdinetatik ekarritako informazioa gehituzun, eta uste dugu katalogoak ere ekarpen polita egiten duela. Hori ez, alde batetik abstrakzioaren historia eta estatu mailan eman den diskurtsoaren barruan Mari Paz non kokatzen den, ez? Garrantzitsu izango delako, azken finean ari garelako hitz egiten, abstrakzioaren historiako Euskal Herri mailan, baina estatu mailan pioneretako bat izan zelako, hori Luisak oso ondo kartzen du, eta Maria Rosonek ere kokatzen gaitu, ez dakit, emakume batek, ez kasunetan gainera, hori burgesia familia batera iristen den emakume hijitu batek, zen nola nabigatu zuen garaiko mundua eta arte sistema ere, bai. Eta gero Rakelek flamenkotikan, guretzat hori zela zailtasun bat, edo ez jakintasuna gure arloa ere ez delako, eta ekarpen oso handi egiten du, kasu honetan Maria Pazen ahizpazen Rosario Escudero dantzariaren lana kokatuz harremanetan beti ere Mari Pazekin. Bestetik, hori egin genuen deialdia ahalik eta obra gehien berreskuratzeko edo ezagutzeko, eta hori izan da benetan pozgarria, ze azkenean lan asko ineditoak zirenak ezagutzerako aukera eman digu, eta hori bada zerbait ez postekoan ikuste dut hor esfortzuak merezi izan zuela. Bai, agertu ziren lan batzuk ez genituenak espero, batzuk ez zirenak ezagutzen, beste batzuk igual dokumentatuak zudenak nonbait, baina zirenak inoiz erakutsi, eta hori oso esperientzia polita izan da. Erakusten duena ere Mari Pazek asko saldu zuela, produkzio ekarragarria ere izan zuela, ikuspuntu horretatik ere informazio ematen du. Hori da, ez dela artista bat egin zituenak 4 edo 5 lan, baizik eta benetan ibilbide oso luzea eta oso importante izan zuena. Agian erakusketaren arira ere beste lan batzuk agertuko dira, jendeak ikusiko duna berreskuratzen ari dela bere figura, eta agian gehiago agertuko dira, ez? Deialdiekin baino lehenago ere, esango nuke, desiente aurkitu genituela, bai kutsakoek lagunduta, bai guk ere nasi ditugulako pixka bat inguruak, eta ikusita ez, zegoela hor, jende askok ere igual ezekien etxean zeukaten artelanak bazuela lako balio edo Mari Pazen lan bat zen. Bazelako igual lan bat erosi zuzena 50. hamarkadan beraien aitona amonek, eta orduan belaunaldi pasada eta jendeak badaki lan hori duela etxean, eta batzuk baziren oso konstiente lan hori zertzen, eta beste batzuk ez. Jendeak irakurri zuen, Diario Baskon, Berrian eragertu zen, eta batzuk zuzenean jarri ziren harremanetan kutxarekin. Bai, eskertzekoa da. Izan da formato bat funtzionatu duena eta konten gaude horrekin. Bai, oso pozik. Por motivo de la exposición que Kutxa Fundazioa va a realizar en torno a la obra de María Paz Jiménez, se ha realizado la intervención, la puesta a punto de 2 obras de la propia fundación, Las Ibéricas y Fahrenheit. La obra de Las Ibéricas presentaba deformaciones en el soporte y falta de estabilidad en la capa pictórica, ya que la pintura es de un grosor considerable, y lo que se ha realizado ha sido el tensado y la eliminación de deformaciones en el soporte y la fijación de la propia pintura, para que así pueda ir tanto en el transporte como en el montaje de una manera segura a la exposición. La obra de Fahrenheit había sido intervenida anteriormente y también presentaba varias deformaciones. Las intervenciones que se habían realizado no habían tenido un buen envejecimiento, por lo que en la intervención que se ha realizado, la puesta a punto, ha consistido en homogeneizar visualmente la obra y eliminar en la medida de lo posible las deformaciones. Además de estas 2 obras de Kutxa Fundazioa, varias restauradoras hemos intervenido en estos talleres de Gordailoa obras de María Paz Jiménez que se podrán disfrutar en la exposición, que son pertenecientes a otras instituciones. Polita izan da, etxeetan zeuden lan horietaz gain, hainbat instituziotik ere lanak ekarri ditugula, eta hor ikusi daiteke azkenean ari dela gutxinaka
Maripazen figura instituzioetan ere zabaltzen, ez? Atertako museotik datoz, Sancho Xavier Fundaziotik, Reina Sofiatik, Pariseko Fondo Nazionaletik, eta, igual azpimarratzeko da ere Santelmok eman digu laguntza eta daukan bilduma nahiko garrantzitsua. Esfortzu bat egiten ari dela, ez? Eta aldi berean ere bai horrek erakusten du, esan dezuna, ez? Parisetik dator artelan bat, Madriletik ere bai. Berriro ere izango da momentu bat, ikusiko dugula aretoan, Maripaz leku horietan ibili zela eta museo horiek bere garaian erosi ziotela, ez? Dira, benetan, erakusten dute zelako garrantzi izan zuen bere momentuan. Dokumentazio polita lortu dugu azkenean Maripazen inguruan. Alde batetik argazki oso ederrak dauzkagu, bere gaztaroak, bere familiarekin agertzen dena, eta horrekin erakutsi nahi genuen berarentzat familiak zelako garrantzi izan zuen bere identitatearen formakuntzan, baina baita ere bizitzan osoan eskaini zioten bermean. Eta ikusi dugu oso familia feminizatua zela, ze beti aipatzen da gizonei buruz apenas ez da hitz egiten, eta oso hurbilak ziren bere ama eta bere bi izeba belaunaldi batean, eta gero bere ahizpa eta beraien lehengusina batez, eta asko baien arteko harreman oso estua zeukatela ikusten da, badaukagu bere amari egindako erretratoa, badauzkagu argazkiak familiarenak, eta hori pixkat bere jatorrizko familiatik. Eta gero esan duzu ez, identitatea, babesa, baina baita ere sormena oso modu askean eta kulturzalea zen esparru batetik etortzen zen Maria Paz, badela zerbait azpimarragarria ez, den belaunaldiaren gatikan, ere. Oso familia kulturzalea zen, oso intelektuala, oso irakurtzaleak eta oso interesgarria dena da autodidakta, behintzat Maria Paz autodidakta zela. Irakurtzen zuen frantsesez, ziurrenik frantsesa bere kabuz ikasi zuen. Aipatzekoa da ere bere liburutegia tamalez galdu dena, baina aurreko ikerlari batzuk kontsultatu ahal izan zituzten behintzat liburu batzuk, eta azpimarratzen zuten zelako zabala ziren bere interesak. Filosofia existentziala asko interesatzen zitzaion, Simone de Beauvoirren lan guztiak zituen, geologia, astronomia, baina oso lan espezializatu eta tentsoak irakurtzen zituen. Ez zen bakarrik divulgazio, zen benetan jakin-mina zuen hori, bilatzen zuen. Erosi zituen abstrakzioko lehenengo liburuak frantsesez, erreferentziazko lehenengo liburuak berak bazituen, hasierako edizioetatik. Hori polita dela ez, gainera bere anotazioetan ikusten dugu badela, hori edo Biarritzetik edo Parisetik eta ekarritako liburuak zirela, modu horretan pentsatzen zuen, kanpoan zer zegoen, beti ere bedera eguneratua egoteko. Eta gero oso literaturzalea zen, batez ere poesia asko gustatzen zitzaion, eta askotan aipatzen du poesiarekiko daukan lotura, eta nolabait sentitzen duen bere pintura eta poesiaren arteko lotura badagoela. Eta hori adibidez, katalogoan Maria Rosunak aipatzen du ez, baina garaiko ere idazleekin ere harreman estua izan zuen. Bere pentsatzeko, sormena pentsatzeko modua ez da pintura alde batetikan eta hitza bestetik, baizik eta da askoz ere gauza organikoago bat. Badakigu berak kuadernotxoak erabiltzen zituela, irakurtzen zuen hori anotatzeko, nolabait beti ere kuriosidadea lantzen zuen emakume bat izan zen. Eta dirudienez hori ere familiatik zetorkion musikaren argi dago, batez ere flamenkoarekin izan zuten loturarengatik. Rosario bere ahizpa txikia dantzari profesionala izan zen, eta baita oso dantzari interesgarria ere, oso esperimentala eta oso pionera bere arloan. Kolaboratu zuten eta Maria Pazek jantziak diseinatzen zizkion. Ama ere jostuna zen eta ama ere oso sortzailea zentzu horretan. Hor badira, hori ez, kaldu dira, baina baditu gualako diseinutxo batzuk bere momentuak Maria Pazek egin zituenak, bere izabak Milagrosek ere dantza akademia bat izan zuen Donostian, Rosariok beste bat Irunen. Orduan, baziren oso emakume esango dugu bereziak, indar handikoak, eta hori Maria Pazengan ere oso modu argian ikusten da. Gainera ziren modernoak, ziren independenteak, ziren gehienak hori emakume bakarrak esan nahi dute, eta Maria Paz bera ezkonduta zegoela Alfredo Bizkarrondorekin, eta horre ere oso bikote modernoa ziren.
Alfredo zen nolabait Donostitik antzetorren familia esango dugu kulturzalea eta aldi berean dirudunak. Bilintzen hilo bat zen, bere anaia Nikolasek ere Valentziagaren babesle bat izan zen. Horrek guztiak ere bai nolabait eramaten gaitu ikustera oso modu garbian Alfredorekin elkartzeak ez duela inolaz ere Maripazen bidea oztopatu, baizik eta kontrakoa izan zela bere bikote oso modernoa garerako sostengu ekonomiko izateaz gain batez ere animoak edo eman zituela bere lana modu serioan onartzeko. Bai, ze gainera garai horretan oso ohikoa zen emakumeek artea uztea ezkontzen zirenean eta Maripazen kasua kontrakoa izan zen. Artea ikasten hasi zen ezkondu eta gero edo ja Alfredokin zebilenean justu ezkondu horretik. Zentzu horretan harremana etzan garai horretan ohikoa zen bezain patriarkala, askoz ere berdintsuagoa zen. Eta hor esaten duguna gutunetan adibidez beti aipatzen da Alfredo eta Maripazen lagunak zirela, ez? Nolabait zirkulo horiek modu partekatuan bizitu zituzten. Eta gero bestalde batetik, Alfredok onartzen zuen eta Maripazek oso argi zuen, beraz zela pintore profesional bat, zela artista profesional bat, etzan amateur bat, etzan pertsona bat berarentzat pintatzen zuena, bizik eta ibilbide bat egiteko. Eta hor ikusten da alde batetik bere lana zelako profesionaltasunakin egiten zuen, nola elkarturkatzen zituen eskutitzak galeristekin, kritikariek kritika bat egiten ziotenean idazten ziren eskertzeko, eta azkenean askotan amaitu zuen harremana izaten, profesionala pertsona horiekin, ez? Nola dokumentatzen zituen bere lanak, argazkiak ateratzen zizkien horrela bidaltzeko galeristei eta arte munduan zer esana zeukaten kritikariei. Eta berak bere lana etzan nolako pintore bohemio bakarrik pintatzera dedikatzen zena, baizik eta oso modu sistematikoan aurrera egiten zuela bere ibilbide profesional horretan. Argi daukagu dela klabe bat ulertzeko zergaitik adibidez momentu baten egongo den hizkuntza plastiko desberdinak lantzen, ez? Bera badelako kontziente sistemak pixka bat zer behar duen eta berari interesatzen zaion hori ere lona nola alduen horretara moldatu edo ez zentzu esperimentalean. Zan gero ere pertsona bat artearekiko pasioa zeukana eta oso eguneratua zegoena. Parisera asko bidaiatzen zuen eta hizkuntza guztiak ezagutu zituen, hizkuntza berri horiek, eta bazekien zertzan egiten ari zen azken gauza. Eta hori ere, jakin izan zuen gero bere lanera ekartzen ez. Nik uste dut profesionaltasun hori bere hitzetan ere askotan sumatzen dela. Erakusketa honekin nahiko genukena da alde batetik Maripaz jendartean ezagutaraztea. Jendeak ezagutu dezala bere lana eta gozatu dezala, uste dugulako dela lan oso ederra, interesgarria eta batzutan ulertezintasunean ere aberasgarria, ez? Baina baita ere espero duguna da artearen historia beste modu batean pentsatzen lagunduko digula. Denoi, ez? Bai historialarioi, baina baita ere jendeak daukan Euskal Herriko arte historiaren ikuspegia dela batzutan pixkat bide berekoa beti, beste bide batzuk egon zirela, garaian oso importanteak izan zirenak, garrantzi izan zutenak, eta pixka kanonetik kanpo geratu direnak. Badakigu modu profesionalagoan pintatzen edo horretarako prestatzen Maripaz hasi zela Argentinan, baina berez aurretik jada piztua zuen grin hori eta hori izan zen aurretik ikusi zituen erakusketak eta artelanak bultzatuta, ez? Berak esaten du elkarrizketa batean, erakusketa zehatz batean ez duena esaten zein den, erabaki zuela berak pintore izan nahi zuela, ez? Hor ikusten duzu pixka testu inguruan ze erakusketa ikusi ahal izan zituen eta konturatzen zara oso modu argian 30ko hamarkada buelta horretan Donostian benetan oso erakusketa interesgarriak eta modernoak izan zirela, besteak beste Picasso, baita ere Maruja Maio, Miro, halako artista asko surrealismoaren inguruan zebiltzanak eta zalantzarik gabe ikusita ondoren emango dituen pausotxoak ziur izan zela erakusketa horretan ikusi zuen halako horrek, ez, bultzatu zuen. Ze gaina adibidez Maruja Maioren kasuan badakigu bereziki gustatzen zitzaiola gorde zituelako bere erakusketen rekorteak, ez? Gero gainera Maruja Maiore Argentinara juntzan, ez dakigu bertan harremana ziur aski ez zuten izango, ez dakigu, baina behintzat bere lanak igual ikusi zituen, ze Maruja Maio bertan oso ezaguna izan zen, ez?
Eta gero beste zerbait ere badakagu buruan da buelta horretan, ez? 31 urtean adibidez Angeles Santosek ere Donostian izan zuen erakusketa importante bat. Bai. Eta ziurrenik interesa ere bai hortikan dator. Adibidez, badaukagu artelantxo bat, gero Argentinan egingo duena, non diren alako emakume etereo, gaztaiak direnak identifikatzen, eta badauzkatenak alako antortxa batzuk, argia, ematen dutenak, eta horrek eramaten gaitu pentsatzera Angeles Santosen un mundo lan ezaguna, Maripazen nolabaiteko haziak hortik datuzela ere bai. Bai, gainera kontuan izan da, Angeles Santos izan zela fenomeno bat, bere momentuan izan zen ikaragarri famatua oso azkar, ez? Eta urte horietan ere bai Maripaz egon zela Madrilen. Madrilen bizi izan ziren. Bai, eta Madrilen garai horretan, Errepublikaren garaian 33tik 36era erakusketa oso interesgarriak egin ziren eta surrealismoak hor presentzia handia zuen. Eta hori, aipagarria da, surrealismo izan zelako berak besarkatu zuen estiloa, ez? Berenentzat izan zen nolabait oinarria eta gainera surrealismoaren pentsamenduaren funtsak mantendu ziren bere ibilbidean zehar, naiz eta berak formalki gauza desberdinak saiatu. Eta, nahiz eta badakigun Donostian izan zituela bere lehenengo marrazketako klaseak txikirekin, ondoren Argentinan izan zen nolabait modu konprometituago batean hasiko den momentua margotzen, lehenengo Eskuelas Libres proiektuan, eta ondoren gainera elkarrezke batean esango duela ez dela irakasle marabillosa bat dela Mercedes Rodríguez. Eta, modu horretan hasi zen modu serio batean da margotzen, eta lehiaketetara aurkeztuko da, eta hortuko du bere lehenengo erakusketa bakarkakoa, 1953an, Buenos Aireseko udalaretoetan. Beraiek Argentinara 1937an erbesteratu ziren, Bordeletik atera zen ontzi batean, eta importantea da ulertzea garai horretan Buenos Aires metropoli oso bizia zela, nazioarteko Europako jende asko jasotzen ari izan lekua zela, bizitza kultural oso aberatsa zuela eta mugimendu modernoak garrantzi handia, surrealismoak presentzia berezia zuen, eta gero psikoanalisiak ere garrantzi handia topiko bat irudien arren, baina benetan garai horretan iritsi izan psikoanalisia. Ez bakarrikan giro intelektualetan edo modu inkluso mediko batean, baizik eta modu zabal batean, garaiko aldizkarietan. Beraz, hor kokatu behar dugu Maripaz, alde batetikan surrealismoan murgilduta dagoen giro artistiko batean, eta aldi berean artea nolabait modu serio batean landu nahi duen pertsona gisa. Eta garai horretan egiten dituen lanak, kritikak izendatzen ditu surrealismo esoterikoa, eta ezagutzen ditugunak, ze asko tamalez galdu dira, ez dira lan handiak, lan txikitsuak dira, eta paisai oso fantasmagorikoetan, onirikoetan agertzen dira figura batzuk, pixkat zailak direnak identifikatzen, aurpegi ez daukatenak eta, baina oso luzeak direnak, normalean ile oso luze daukatena edo luze xamarra, emakume gisa identifikatzen direnak nahiko errez, eta interesgarria da ere normalean elkarrekin agertzen direla. Binaka edo taldeka edo hainbat lerrokara batean, eta askotan aipamenak egiten diotenak bere etnia hijitoari, ez? Badago adibidez bat deitzen dana Virgenes Gitanas. Eta askotan figura horiek ere nolabait, inkluso batzutan babesten dira. Besarkatu bezala egiten dira, eta horrek ere eramaten gaitu pentsatzera nolabait hor jada badaudela olako pintzerkada batzuk, berak ezagutu zuen familia horrekin zuen harreman hori, eta kontuan hartuta azkenen erbesteko testuinguru batean gaudela. Eta interesgarria da, lan horiek badakizkigu 53an aurkeztu zituela, gainera ere izendatzekoa da lan guztiek badituztela izen buruak, eta gainera izen buru oso karga handikoak, ez? Badakate zontzu abstraktu hori, embriones edo feto misma, ez? Bere ezaugarri bat ere izango dena ondorengo lanetan. Eta gero ere baditugu bestelako lan batzuk, horiek ere berriak izan direna guretzako, badira natura hilak dira nagusiki, edo botillak, edo liburuak, horrelako objektuak. Eramaten gaituenak pentsatzera, badirela lan batzuk, nolabait beste prozeso batekin lotzen direnak ez, gehiago
ikaste teknikarekin, marrazketa teknikoago batekin. Bai, eta horietan interesgarria iruditu zaiguna da batez ere atzekaldetan ikusten dena, garai honetako lan gehienetan eta batez ere estudio hauetan badirela holako fondo abstraktu antzeko batzuk, eta gero bere azken garaia ikusita non esaten duen itzuli dela erroetara, esoterismora eta nolabait aipamenak egiten dizkio hasierako lan hauei, bueno, ez zuzenean, baina bai hasierako garai honetako pentsamendu eta batez ere hitz zehatz batzuei. Hor, agertzen diren atzekalde horiek nolabait, pasatzen direla momentu batean uste dugu autonomoak izatera eta lanak izatera protagonistak beraien kabuz. Bai, orduan, Argentinako garaiak zalantzarik gabe ematen dizkigu pista asko ikusteko ze interesatzen zaion eta berak nola egiten duen lan, eh? Mila 1945ean bueltatu ziren Maria Paz eta bere familia Donostiara berriro. Eta horrek eramaten gaitu pentsatzera hori, ez suposatu zuen nola bueltatu 50ko hamarkada horretan frankismoan errotuta zegoen hiri erabat berri eta triste batera. Eta horrek nola eramaten gaituen bere lanak ere modu horretan ulertzera. Bai, jarraitu zuen figurazioa egiten, figurazio horrekin, baina bere kuadroak bai aldatzen direla. Asko geratzen da ikertzeko garai honi buruz, bai uste dugula lotu behar dela garaiko testu inguruarekin eta batzutan ez da erresa interpretatzea zer den ikusten ari garen edo zergatik hartu zituen erabaki batzuk, ez? Garai nahiko koloretsua da, kolore biziak erabiltzen ditu eta irudiak alai xamarrak dira, baina askotan daukate puntu inkietante bat edo. Eta ikusi dugu geratzen zaizkigun lanetan, ze aipatu behar da gainera garai honetan asko saldu zuela, orduan badaukagula dokumentazioa lan gehiagori buruz, baina ez ditugu topatu. Orduan, bai, gure interpretazio ere bai pixka partziala da, aldatu daiteke denborarekin, gauza gehiago topatzen ditugun heinean, baina bai ikusten dugula badagoela adibidez berrinterpretazio bat, ikuspegi esan dezagun femenino batetik, artearen historiako klasiko batzuena, adibidez naturan egiten diren holako merienda kanpestreak eta holako irudiena. Edo askotan burdel bezala irakurri diren balako giro femeninoak, holako estena batzuk baditu. Eta horrek eramaten gaitu eta oraindik ere badaude pentsatzen zertan edo ze interesatzen zitzaion Maria Pazi halako lanak egiteko, esaten dugun testu inguruan, ez? Bai, ze gainera ziren beti emakumeak neskatoak ziren, puntu naif badaukat eta askotan naif hitza erabili izan da hori deskribatzeko, baina bai iruditzen zaigula horrek pixka simplifikatzen duela bere asmoa, ez? Garaian ere horrela izan ziren irakurria, garaiko prentsa irakurtzean barabiltzen dituzte hitz horiek, ez? Infantil, femenino, naif, baina guk ikusten duguna da, benetan badagoela bestelako irakurketak, ez direnak bat ere simpleak. Eta geruz asko dituzenak. Gero eta azal kolore ilunagoa daukaten figurak agertzen hasten dira. Aurretikan pentsatu izan dena, aipamen egiten diotenak bere etnia ijituari. Aurreko figurak zuriak ziren, eta batean kolorea pixka eta agertzen hasten da, ez? Eta gero figura horiek pinak agertzen dira askotan, eta baliteke nolabait aipamena egitea, bere bizitzari, baina bere esperientziari edo berriz ere Rosarioekin zuen harremanari edo... Egia da horra adibidez pista bat ematen digu ere ez dela bakarrikan larru kolorea ere iluntzen dela, baizik eta berak monigote deitzen zituen eskatila hauek ere bai, fisionomia ere pixkat aldatzen da, ez? Sudurra batez ere da nabarmena, nola zabaldu egiten den eta argazkiak ikusten dituzunean, nolabait eramaten gaitu ikustera dela bere burua edo bere aizpa edo bere lengusinen erreferentzia bat. Bai, eta hor gainera Amugel karteko lagunek pista oso interesgarri bat eman ziguten eta izan zen hilaren lanketa zelakoa den, ze Mari Pazek beti izan zuen hile motza eta esaten zuten hori emakume ijito batentzako oso gauza berezia zela, ze hile luzeak simbolismo handia du edertasunarekin eta indarrarekin lotzen da, eta aldiz bere irudi guztietan pertsonai hauek, emakume txintxo hauek, hilea oso luze daukat eta askotan hilea ukitzen ari dira, bata bestearen hilea konpontzen ari da, orduan beti dago nolabait horre referentzia hori.
badakigu erakusketa garrantzitsu bat badena bere lana ulertzeko dela 1949an Bilboko Estudio Galerian egin zuena. Eta garrantzitsua da, ze suposatzen zuen erakusketa horrek Mari Pazentzat, azkenean Euskal Herri mailan ere bai aditzera emateko aukera parta izan zitzaion, zen ere bai garaiko galeria modernoena. Bai, arte esparruan espezializatuetan da eta pioneroena, ez? Orduan, erakusketa garrantzitsua da alde batetik bertan erakutsi zituen monigoteak deitzen zituen hoiek eta arrakasta izan zutenak. Baina gero ere, eta hau bai da nabarmena, 59an aurkeztu zituela ere bai gouache abstraktu batzuk. Kontatzen da prentsan, bazirela postualak, kolorea ere bazutenak, eta horra parteko iruditzen zitzaigun, berak gutun horietan galeristak esaten dio gouache bat erosi dela, eta berak harriduraz, eta markatuz esaten du, baina zein da hori erosi duen eroa, ez? Horrek ematen digu pixka bat ez duen gura ulertzeko, 59an abstraktua erakustea eta gainera norbaitek erostea, zela gauza bat kontuan hartzekoa. Oso berezia. Eta bera abstrakzioa pintatzen hastea garai hortan Espainiako testu inguruan oso aurrerakoia da, eta inspirazioa Parisetik etorri zitzaion. 58an bidai bat egin zuen Parisera, eta bidai horrek ere erakusten digu zelako emakume modernoa zen, lagun batekin juntzelako, Adelina Errorekin, bi emakume juntziren bakarrik bidaian Parisera 58an, eta bertan ez dakigu zehazki zein erakusketa ikusi zituen, baina badakigu garai horretan egin zirela geroko informalista izango zen taldearen egin ziren lehenengo erakusketak. Hortik itzulita hasi zen abstrakzioa probatzen. Argi dago bertan zerbait ikusi zuela, deigarri egin zitzaiola, eta hortik erabaki zuela esperimentazio horretan sartzea. Gertatu zena izan zen, kritikaren aldetik ez zituen kritika txarrak izan erakusketak, baina ez da kritika oso onak ere, izan zen apurtxo bat neutroa, ez? Eta sentsazioa ematen digu alde batetik ez zuela bultzada sentitu lan horiek berriz erakusteko hurrengo urteetan, 50, justu hurrengo urteetan, nahiz eta badakigun abstrakzioa pintatzen jarraitu zuela bere estudioan. Eta gero beste alde batetik, garai horretan oso modan zegoen estilo bat, eta berari ere, puntu bateraino interesatzen zitzaiona zen post-Picasianoa edo, berari Picasso interesatzen zitzaion asko. Badaukagu ere garaiko liburu bat erosi zuela Picassorena, eta zalantzari gabe ere bai da hori garaian oso modan zegoen hizkuntza plastiko bat. Eta horretan sartuko da ere bai, ez? Abstrakzioa egingo du, esango dugu estudioan, badakigu, baina gainera berriro ere gutunak irakurrita, jakingo dugu galerista batek ere animatzen diola halako bodegoiak eta lantzera hori, ez? Sistemak oso ondo hartzen dituelako eta merkatuan horrek ere emango diolako halako lekutxo bat. Eta horretan sartuko da. Bai, eta oso bitxia da ikustea eta oso interesgarria guretzako ere, ze askotan historiografiak egiten du figurazioa eta abstrakzioa erabat banatu, ez? Badirudi edo pintore figuratiboa zarela edo abstraktua ez dagoela tarteko biderik, baina berak garai honetan 58-59tik 55 arte gutxi gero, 54-55 hizkuntza desberdinak lantzen ditu aldi berean. Badauzka jarraitzen du monigoteak egiten, egia da kutsu espresiboago bat edo espresionistagoa lortzen dutela, eta giza figura errepresentatzen modu figuratiboan, beste alde batetik bodegoi hauek egiten ditu oso arrakastatsuak izan zirenak, saria jaso ez dituzten, baina gero beste alde batetik abstrakzioa egiten du estudioan, ez? Hiruak egiten ditu batera, eta hirurak elkar bizitzen dira. Orduan, polita da ikustea ere artista batek nola lantzen dituen hizkuntza desberdinak aldi berean, esperimentatzen duen bitartean, ez da kontrajarria gauza desberdinak egitea aldi berean berarentzat. Baizik eta hori, ez, Mari Pazen geruza desberdinak edo erakusten dizkigu interes desberdinak, eta horretarako ere izan zituen bide desberdinak. Bai. Izan zituen urte esperimental eta hizkuntza anitzeko garai horren ondoren, ikusten duguna da 56, 57tik aurrera, berak abstrakzioan sartu nahi duela buru belarri. Aukeratu zuen hizkuntza edo informalismoa izan zen.
Hori izan zen 1948an Pariseko erakusketan ikusi zuen hizkuntza horren oinarria, ez? Baina pentsatu behar dugu berriz ere testuinguruari begira, hori zela momentu horretan Espainian garatzen ari izan hizkuntza abstrakto nagusi eta fundamentala, eta bera horretan ere pionero izan zela. Saura edo Tapies edo guzti horien berdin. Berdin. Incluso garaiko kritika batzuk ere jartzen zituen, ez? Osa, Tapies aipatzen zuen, baina Maria Paz ere aipatzen zuen. Eta nik uste dut gaur egungo begiradatik ez garela konstitu ez dugula kokatzen inolaz ere Maria Paz ez beste artista ezagun hauen lekuan, eta momentuan horrela izan zen, ez? Moreno Galvanen liburuan, 60koan, hor ere erakusten digu, ez? Bere Mari Pazek izan zuen lekua. Arte kritikari honek, gainera esango dugu begirada oso Madrilko begiradatikan, kokatzen du Maria Paz garaiko abstrakzioan murgilduta dagoen artista bezala, eta aipatzekoa da bera eta Juana Frances direla liburu horretan abstrakzioan aipatzen diren artista emakumezko bakarrak. Besteak beste 61ean Parisen izan zuen erakusketa, eta Museo Modernoak lan bat erosi zion, eta horrek ematen digu ere bai neurria, ez? Bere lanarena eta bere ibilbidearena. Bai. Bueno, eta garaian bertan hori nola baloratu zen, ze Donostiako prentsan agertu zen, oihartzuna izan zuen. Eta guzti horretan kokatu behar dugu Maria Paz, ez? Alde batetikan modu oso berritzailean, eta esango dugu pioneroan abstrakzioan murgiltzen den artista bat, eta aldi berean, nahiz eta hasieran izan alako berrikuntza kutsua daukan hizkuntzan sartu, segituan ere bai izango zuela oihartzuna eta bere lekua. Bai, zirkulo horretan sartzen jakin zuen, eta oso apreziatu izan zen zirkulo horretan, eta horrek ere bai ekarri zion ospea eta arrakasta. Eta aldi berean, Euskal Herriko testuinguruan oso harremanatuta egon zen, gero gaur taldeko kideak izan ziren artistekin, baina garai horretan hasi ziren erakusketak egiten, pixkat arte instituzional, askoz tradizionalagoaren kontra egiteko asmoz, eta belaunaldi berriekin, adibidez Amable Ariasen tailerrean antolatu zen 10. erakusketan, berak parte hartu zuen, eta lehenengo aldiz mantzenean Gabonetako sariketan sari bat lan abstraktuei Amable Ariasi eta berari eman zitzaizkion. Orduan, bera zegoen momentu horretan Euskal Herrian ontzen ari zen arte modernoaren muin horretan. Eta zan erreferentzia bat artista gazte guztientzako, ze pentsatu behar dugu Amable Arias, Zumetata guzti hauek, bera baina belaunaldi bat gazteagoak zirela, ez? Lan hauei dagokienez, aipagarria da ere bai, tamaina handiko lanak direla, ez? Aurreko lanekin konparatzen baldin baditugu, badakatealako tamaina esanguratsu bat, batzuk vertikalak, beste asko ere horizontalak. Eta bertan saiatuko da, nolabait plastikoa, area, pintura, horrekin jolasten tekstura desberdinak lortzeko. Tekstura izugarria daukaten lanak dira, hauek. Bai, eta baita ere argia, ez? Areek ere ematen diote askotan halako brillo puntu bat. Distira berezi bat. Koloren aldetik neutroak dira, txuriak beixak eta gero kolore ilunak, marroiak, lur koloreak, hor geologiarekiko zeukan interesa ere agertzen da, ez? Baina batzutan horrelako distirak daude edo puntuak deigarriak direnak. Eta polita da ere pentsatzea lan horiek ikusten ditugunean, adibidez, 62an Madrilen Bioska galerian izan zuen erakusketa, izan zela ere garaiko galeria oso garrantzitsu bat, bertan ere izan ziren garaiko arte kritikari artista ezagunak, ere inaugurazioan, baditugu horren testigantzak, eta bertan adibidez bere ahizpa zen Rosario Eskuderok dantza egin zuen lan horiek zinguratuta inaugurazio horretan. Berriro ere da kaso oso berezi bat ulertzeko bi artista ahizpa hauek nola askotan elkarrekin egin zuten lan, eta nola beraien interes artistikoak ere askotan elkar aberasten ziren. 60ko hamarkadan urte batzuetan ez zuen lanean jarraitu, osasun arazoak izan zituen, baina horren bueltan ikusiko duguna da Maria Pazek jarraituko duela lan abstraktuak egiten, baina erabat desberdinak dira hizkuntza plastikoan, bere lanek ez dutelako ez ikusirik aurreko garaiakoen, baina baita ere bere hurbiltzeko edo lan prozesuan ere bai, ezta. Behin eta berriz aipatzen duen hitza da misterioa, eta batez ere daukagun sentsazioa da momentu batean informalismoa
naiz eta estetikoki oso interesgarria egin zitzaion, eta esperimentazio aldetik berazgarria zuela horren beste asebetetzen, ez? Eta estilo berri honetan nolabait esaten du errora itzuli nahi dula, esoterismoa aipatzen du berriz, misterioaren ideia hori, nolabait bizitzaren misterioa ere horra agertzen da, espazioaren misterioa bada gauza bat ere beraentzat oso erakargarria dena, eta gainera ikusten dena, ez, formalki eta estetikoki egiten duen aukeraketan. Bai, hor ikusten ditugu bi batez ere interes hori ez, berak askotan modu sinonimo moduan erabiltzen dituenak, ez? Poesia, baina zientzia, existentzialismoa, garaiko korronte filosofiko esango dugu modan zegoena, eta hortan kokatu behar ditugu bere lanak, ez? Eta horrek asko dauka hasieran ikusten genituen lan esoteriko hoiekin, ez da? Gainera bere lagunek deskribatzerakoan bera edo ezagutu zuen jendeak askotan erabiltzen du hitz hori esaten du oso pertsona existentzialista zala, askotan agertzen den espresioa da, bizitzarekin, existentziarekin, punto depresibo bat ere tarteka zuen pertsona bat zela eta horrelako galdera asko egiten zizkiola bere buruari. Bai, eta modu horretan zalantza guzti horiek edo bizitzak sortzen zizkion misterio horiek nolabait horren islada edo horren prozeso edo alditugu ere ulertu bere lan hauek. Azken finean ere plastikoki ere badaukate zentzu hori, ez? Normalean izango dira tono monokromatikoetan osatutako kuadroak, geruza finez osatuak, eta beti ere badaukatenak amankomunean guztiak da, badagoela nukleo bat, izan karakola bat, izan geruza bat, edo izan irekitzen den marratxo bat, nolabait badagoena zeo zer, ez? Bai, hor nolabait materia dago, zerbait dago hor, eta guztia horretara bideratzen da, ez? Dinamismoa puntu horretara bideratzen da, eta espazialtzat hartzen dira, eta berak ere hitz hori erabiltzen zuen, hor ere espazioarekiko eta unibertsoarekiko zukan interesa islatzen da, nolabait materia, espazioa, izaera, bizitza, nola sortzen duen guzti horrekin espazio, definitzeko zaila den espazio bat, ez? Badirudiela momentu batzutan hiru dimentsiotara pasatzen dela, beste batzutan lautasunetik zulo batera, zulo beltzak horretortzen zaizkigu gure burura. Horiek dira pixka berak buruan zeuzkan gauzak ziurreski. Berak esaten du, ez? Normala da irudiak lotzea izan izarrekin, izan astronomiako munduekin edo harriekin, ze hori da irakurtzen dudana gehien. Eta hori ere kokatu behar dugu bere momentuan, ez? Ez da sorpresa, bai unibertsoak bertan zegoen halako galdera, ezin erantzun zitekeen galdera horiek, edo berdin lurrarekin, ez? Hor zegoen halako ez jakintasun horrik nolabait bultzatzen du Maria Paz, modu poetiko eta artistikoan horiek aztertzera. Eta bere azken urtean, 74tik 75era, berriz ere estiloa aldatu zuen, ez? 10 urtez gutxi gorabehera egin zituen espazialak ditzen diren edo esoterikoak, misterietxoak deitu ditzakegun lan hauek, eta gero bere azken urtean berriz ari zen estiloa aldatzen. Lan txikiago batzuk egin zituen eta materiak garrantzi handiago hartu zuen berriz. Hor egurrezko geruza desberdinak erabiltzen ditu, pintatzen ditu eta gero erretzen ditu. Eta geruza horiek zulatzerakoan ikusten dira materia desberdinak eta batez ere hori ukimen sentsazio desberdinak ematen dituzten gainazalak. Bai, berriro ere kasu honetan bueltatzen da materialtasun horrekin aztertzera. Eta oso gainera esperimentalak dira benetan, ze badaude urradurak, badaude gehitzen diren arreitxoak, barnizak ere badaude, benetan ikusten duguna da etengabeko aztertze eta esperimentatze prozesuan zegoen artista bat izan zela, eta bere azkeneraino jarraitu zuela modu horretan lan egiten.